hasi, haren gauza badrantu batzuk jarri nuzten, da, segi. Traktore eta segadora eta gauza jarri jo, eta... Gizonaken jornalak indena moldatzen dilan, da baserrin berriz, daun jende guzintzako lana, talare egin ezinik, aiau ezinik alare. Oain baserriko bizimodu ez erdan da ikusten de kalekoa eta joan nitzeke kalea. Ez nea bat eipa, fonda behasengo fonda hemen, hotel urteaga, konsultorio mediko da gaino hortan, hori eta hilintza nango konserjea, eta batek ez da aldunela. Taxista bat eakin etxoko Andrea dago, gara esan zi, oie, bati buen puesto aki horietan. Esan nion, eta pentsioan esan dut, ez da, ondo bezan arrizke, gau gamabitatik zortzi eta. Gartako geho, lehen esan etena aldau harragen duken, gana utzi batzuk, eta esneta utzi eta dana, eta dego baina gau ez kanpon, gau umetzea... Baserriko okerrena hori da, lehena esan dena, ni netzako bintzatu hori izatik. Zuek baina hori dezu, baina gero esan gozu baina, baina, apaldik berdiago. Nerviosidadekin, hemen lasai utxuta, hautza hondan, bilbia zuek ez, baina nigai. Bildurrek, juteko bildurrez, kruzatzeko bildurrek. Divertitzeko garaie hori bostetan zinea, zazpitan musikea eta behatzitan buka eta ja etxea. Zuaitzi gabeko baso, laion dargabea, zuena antzekoa dut, mundu hontan suertea. Zuena antzekoa dut, mundu hontan suertea. Zeruan eta izarrik, alde gindu aizeak, negarrez erori dira, basoko landareak. Negarrez erori dira, basoko landarea. Orain gaztea naiz eta lehen berriz mutiko, iesi doankea naiz ezkutatuz betiko. Iesi doankea naiz ezkutatuz betiko. Goin, por ejemplo, batxaldea pasatza jun behar dugu. Juten baza zen lanak egia, ganau lanak egia etorri berra daukizu. Debalde etorri nintzen,
eta debalde noa, dagoeneko prest daukat hilerriko zuloa. Dagoeneko prest daukat hilerriko zuloa. Kirie leizon luzea, kantu lehor zatarra, eguzkia badoata, egin bezalan garra. Eguzkia badoata, egin bezalan garra. Izenean hemen, dezuik nahi izenean eta gure gatzeko kontrolera. Delegatu izan barri zu izenean eta gure gana. Zerraino egin berri zede barondatean hola zerran alalorrean. Ave Maria, gracias, te han dado por aquí, María, que te serás. Una puta de barriendo España de oeste a este y es posible que todas las regiones vean lluvia. Los mapas del tiempo previstos para mañana por el Instituto Nacional de Meteorología muestran una muy importante borrasca centrada sobre las Islas Británicas, pero afectando a España bajo su radiación y además los frentes de chubascos y de lluvia.